ekarpena justu-gustu, baina lortu da. Eskerrik asko, bai bai, nahiko justu izan da. Hasiera baten gaina, ez duen pentsatzen irazin unik, ez? Peiori zorendu dio, ja galdutza ematen nuen. Baina azkenen, ba, foto finishek erakutsi du, ba, bueno, justu-gustu, baina irazio dutela. Etapa, si eso, lasaiagoa zerumin, zailkapen nagusirako bezan irakutik garria, baina azkenen, zailkapen nagusia muitu dezue, erlaiz urrun egon arren muitu dezue. Nola izan dira lasaineko kilometra? Bueno, gogorra zan, eh? Nik uste zailkapen nagusiako ere bazala, ez? Jaizkibela erlaitzek mine egin du eta batez ere, erlaitzeko goiko parte hori, neko sigisagatxu eda, ez da zitune jetxira asten, repetxo disente daude, eta mugimendu estrategiko egiteko oso tokia aproposa da, ez? Saiatu geha, grupotxo bate alde egin deu, eta oso ondo moldatu geha metara arte, eta bueno, ba, guri artean jokatu dugu etapa garaipena, ez? Gaur arte, si acaso, demora gehiagik aldu dezu sailkapen nagusirako, gaur, horrego, ibilitzea, urrengo bi etapetarako ondo ikusten zea, ikusten duzu berri bere maiotoria irabazteko modu zaudela? Hombre, maiotoria ja hitza hondia dia, ez? Horrendik batez ere ikusten larun baten esalkepen nagusiek ba, bueno, gora bere asko izan ditzazke, baina bueno, demora asko da galdu detena, ez? Guantxe bertan garaipena disfrutatu nahi ez, itzuli hasiera oso eskaisa izan da niretzako, batez ere erlujupeko kaskar horrekin, ilusio handikin etorri naiz, prestakuntza berezikin eta bai dago, azkenen ba, bueno, etapa garaipena honetako sari berezia da.